Uste dugu argi geratu dela agerraldia ikastolak AEK eta sortzenek Nafarroa erdi eta hegoaldean egiten duten lana ezinbestekoa dela zonaldean euskarak bizirik segi dezan. Horretarako ezinbestekoa den elementua da gaur aurkezten dugun kanpaina hau, Euskarari Puska kanpaina. Ager zonaldeko lurrak emandako elikagaiak baliatuko ditugu saski beltz, berde eta gorriak osatu eta Euskal Herria elikatu bitartean Nafarroa erdi eta hegoaldean euskara elikatzeko. Hau da, zonaldeko hainbat ikastola, euskaltegi, D ereduaren aldeko mugimendu edo euskalzaleen sarea osatu eta elikatzeko. Hau auzolan erraldoi baten bidez egingo dugu. Han eta hemen lurrartuko duena eta Euskal Herri osora zabalduko dena eta zabaltzen ari dena dagoeneko. Gaur Iruñetik, auzolan erraldoi honekin bat egiteko deia egiten diegu euskalzale guztiei. Ekintza txiki bezain sinplea da proposatzen duguna. Gaur hasi eta azaroaren 13 bitarte, errigora.eus webgunean sartzea eta gustokoen duzuen saskia hautatzea. Elkartasun ariketa bat da. Saski horren balioaren 25% ager zonaldeko euskalgintzako eragileei bederatuko zaielako zuzenean. Horrela bada, hasi dadila 2025ko Euskarari Puska kanpaina eta ureztatu dezagon denen artean euskera Nafarroa erdi eta hegoaldean. Indartsu hasi eta loratu dadin. Lauren banaketa gune baino gehiago aktibatuko ditugu Euskal Herri luze zabalean zehar. 220 herri ingurutara helduko dira gure saskiak. Eta hau dena bolondresen sare ikaragarri bati esker. Bukatzeko, aipatu larunbat honetan Abilitasen elkartuko garela, Euskal Herri osotik bertaratuko diren ia 200 bolondrez auzolanean, kanpaina honetan banatuko diren lehenengo 4.000 saski horiek osatzera.